esan diat etortzeko ensaio misteriotsu hortara, eta ez dakit, hemen herritarrak bilduta daude, eta ez dakit zer da nahi, hor, loredun karro horrekin. Eba, kaixo. Bueno, hemen txetorren zuek esan bezala. Ensaio general. Ensaio generala, ojo, al Cristo. Zeiten da karro honekin? Azkeneko urteko eskon berriak. Bai. Ilotzen ume karroa. Bai, eskon berrek ilotzen dia karroa. Bai. Ojo. Eta... Emate deu erritikan huelta bat. Bienvenida bezala. Bienvenida bezala, igual kanpotarra lanima edo... Kanpotarra lana, bienvenida bezala. Aizu, eta urte hortan inorez bada eskontzen? Divorciauz. Bain modan da. Baina hemen zegarten dira, idik edo? Bai. Bidi? Baina hoi idintzako, ustarri ez da? Bai. Bidi gizonezkoak, o emakumezkoak igual da. Pertsonak pilatzeu ekarrua. Bai, eskondu gabeak. Eskondu gabeak. Adios, solteros. Eta noraino joten zerte? Bai, jotzen gara goraino. Goraino? Eta hor zer da, oien? Hor pila bat. Pila bat? Urez betia? Bai. Udaran barrua jute jo gendia. Eskondu berriak eta danak. Freskatzeko? Bai, freskatzeko. Hor ja pasilluak, ja pixka freskatzeko. Después de la lapa al calentón, ureta danak. Hau prestan lau, ja, edo? Bai, eskontu altzala. Ez, ni soltero naiz. Orduan tiratzea. Tiratzea orduan? Jau, ni jakin izan baino eskondu. Tiratzea. Tiratzea. Bueno, goi da. Guazen jartzea. Goi da, jantzen gara leu. Bai, mena azpat jarakau. Bueno, vale. Jarriko guapo. Usai txarra eukigu baino. Bai, gutzak, ja. Vas a ir más guapo. Jolín. Este no le llega. Tiene mucho cuerpo este. Bueno. Sí. Yepa, bai juela. Yepa, ahí va, Dios. Me cago eso, yepa. Yepa. Bueno, no gózala. Una chirivuelta, bien. Una chirivuelta de mango, oye. Oye, chirivuelta. Para. ¡No me actúes más! ¡Carro, Alicia! ¡Mi carro me lo robaron! ¡Epa! Bueno, fenómeno! Inigo, eskerrik asko itura ederra zurekin egiteagatik eta, bueno, eskerrik asko herri osoari. Gora Iturgoien, gora gezalatzeta! Gora Inigo! ¡Gol al Chiruki! ¡Al Chiruki! ¡Gora al Chiruki!